fitxa bat Classroomen bidez bidaltzeko, lehenengo eta behin, fitxa zabaldu behar izango dut. Izan daiteke egina dagoen fitxa bat, edo nik sortutako fitxa bat. Fitxaren ezkerraldean, Classroom ikonoa agertuko zaigu. Baita, goiko partean, añadir a Classroom aukera. Nahi dugun atalean, klik egingo dugu, eta zuzenean, gure Classroom gela guztiak zabalduko dira. Zerrenda honetan, ikasgela hautatzeko aukera dauka. Adibidez, hartuko dut A. Eta hemen, aukeratuko dut zer lan mota izango den. Kasu honetan, lan bat. Atasa. Jarraitu emanda, zuzenean gela horretara sartuko da eta sortuko du lana automatikoki. Hemen datuak beteko ditut eta ikusten duzuenez, fitxa sartuta egongo da. Eta hau bete ondoren, sortu lana emanda publikatuko da nire Classroom gelan.